Eta baita eskertu pelota zale. Oain ditxaloka, zutik. Minutu bat eta 38 segundu iraundu tantoak, 35 pilotaka da jo dituzte. Sekulako indarrustualdi hartu dute, batzak eta besteak. Eta azkenengo hortan ere, hainbesteko pasara hartuta gero ere, Aimar Erne. Eta garaian abiatu. Beti jarrita pelotana. Lastimaz giroa pixka bat gaiztotu eginda. Orain Aimar bolea sartzen denean, ezkerraidez sartu den batean ere, txistu egin diote Belokizaleek. Beloki sartzen denean berriz. Olaizolaren jarraitzaileek jotzen dituzte txistuak. Pixka bat, bere onera etortzen den giroa. Bi pilotari haundi eta garbi hauek ez dute alakori merezieta. 8-5. Dagoeneko 13 tanto jokatu dituzte eta dagoeneko 161 pilotaka da. Izan dira pilotaka da gutxiagoko partida osoak. Osoak ere ziren izango eta. Ez dute etenaldirik egin nahi izan, etenaldia berez etenalditxoa izan da, baina epaileek eserialdiak zenbatzen dituzte eta orain honetan ez dira eseri. Sakeak 8, erreferak 5. Sakez egindako tantorik ez orain arte. Atzera Aimarre, garro-arro. Ongi Ruben. Beloki. Erki bozatu du. Eta Ruben Belokik. Ruben Belokik iritsi eta berak tantoa. Aimarren ezkerkada hori besoa luza eginda jo du, ez da ginik. Pixka bat irekitzen nahita hasi den, edo eskuan pixka bat katiatu zaiolako joan den Zabalera, oraintxe ikusiko dugu, besoa luza eginda, errepara jozue. Erne egon beharrekoa zen, Ruben Erne egon da, botea pixka bat Zabalaldera egin dio eta erdi behartuta, baina Ñakua matematikoa izan da. Eta Ruben gustatzen ari zait. Ikeragarri, eta Aimarre bai, eta partidu dira. Aurretik doa, Ruben gustatzen ari zait eta Aimar aurretik doa, nola ez. Baina Aimar favorito zen, aurretik sekulako erakustaldiak egin ditu. Azken 3 txapeldunetarik 2 aixe menperatu ditu. Patxi Eugi izan zen 2000 urtean buruzburuko txapeldun, 9 utzi zuen, duela hilabete. Iazko txapelduna berriz, oraindik ere buruzburu txapeldun dena Abel Barriola 2 tantoan utzi zuen, eta gaur egungo txapeldun ordea 2001an txapela irabazi zuena Ruben Beloki, eta iaz finala 3an galduta geratu zen, eta bere aukerak eta bere ahala eta bere doaiak eta berriz ere jendeari erakutsi beharra, bere buruari ere erakutsi beharra, eta bai, Patxi Ruizen aurka zalantzarekin geratu ginen, Patxik berak ere erreztasun handiak eman zizkiolako, baina gaur biak asko jokatzen ari dira. Goi mailako partida ikusten ari gara. Pasatutako aztu jende, baina holako 14 tanto aspaldi ikusi, mano, Aspaldian ez. Eta hause partidako lehen bizikoa Sakez. Zitala morratua izan da, Begira, Rubenek beti ateratzen du indartsu, eta gainera hor
Ezker horman jarri du zoragarri. Baina sakez bakarra, hoxan oraindik. Ba, ez esan nahi pelotak asko die. Pelotak frontisetita lehen esan duna, frontiseti asko ateatzen pelota klasioekin, egile txikita hoikin frontiseti beste velozia ateatzek eta lurrene bai, eta ezkerpaetene bai, hog askotzen naturala ateatzek ezkerpaetene, sake gaiztua izanagatik, Ruben sakatzen nahi de, baino, alako minik ez dikiten, pelota klasioekin, naturala ateatzeilako, bai lurren, bai ezkerpaetene bai. Beloki. Aurrekoa baino askoz hobea zuen hau eramateko Aimarrek. Eskuinez indarra ematera joan da, eta ez zaio eskuan pilota sartu. Arrastaka irten zaio eskutik. Zortzina Jaun Andreok. Zortzina, hirugarren epaileak. Rubeni galdetu egin dio, zer dau? Etenaldi eskatu aldut, edo apuntatu egin behar aldut, eta Rubenek ez. Izerdia lehortzera bakarrik etorri dela. Burlatako pilotariaren sakea. Erantzuna aula eta oraingoan suerte handia izan du Aimarrek. Motzantzen dut bea, ez dik gozatu txapagainen izan dek eta iesindako pelota gozatu garea eta boteik ez dikin. Ies egina zen eta indarri gabe ere ez, baina behintzat efekto naturalarekin ere ez zioan. Eta dejada egindakoan ematen zaion efektu klasearekin egiten duen zera hori egin du aurreko horban bera. Berriz ikusiko dugu. Erori eginda erabat eta Rubenek ez du iristerik izan. Bederatzi eta 8. Rubenek Bana, Pina, Launa, Bosna eta 8 adostea erdietsi du, baina oraindik ez da aurretik jarri. Aimarren sakea. Bihurri, baina dotore. Aso Belokik, gaiztoa, Ando Beloki, galanta eman dio. Ederra. Lehen alde izan du suerte Aimarrek, oraingoan berriz kontra. Ezker horman sartu zaio erabat. Errepikapenak erakutsiko digu. Hortxe duzue, saietxetik jotzeko prest zegoen eta ezker horman sartu zaio erabat. Baina Rubenek bai aprobetxatu ere. Galanta mane bai. Ikaragarria eman dio. Aurrera joan. Garria sartu. Eta ezin hobeto atzeratu. Anterior a esta es esa. Anterior a esta es esa. La última tuya. Rubenek pilota aldatu egin du. Atzeko epailearekin egiaztatu du. Zehazki zein zen, ze pilota zen hori. Eta ez dakit 2 gramu, 2,3 gramuko pilota hori atera izango duen Rubenek, baina behintzat orain arte ikusitakoekin pisu ezin daiteke esan, pilota
Batzuetan bikoagatik juvenilletako pilota eta esaten da, baina gaur hemen ikusi ditugunen gatik ez daiteke alakorik esan. Hauek eman beharreko pilotak dira. Gaur behar bada Aimarrek Barriolaren kontra eman zion abiadurarik eta ez diola ematen irudituko zaizue, baina jakina pilota hura beste ziztu batean irteten zen. Gaurko hauek eman beharreko horietakoak dira. Eta ematen ere ari dira. Baina ez dira edozein moduz erreboteko zuloan sartzeko pilotak. Lehen biziko aldiz, aurretik Ruben Beloki. 10 eta 9. Aso Aimarrek. Beloki. Gozatu gabea erabat, Aimarrek berak ere ez. Deja daile Dodizi. Ongi Ruben. Pilota gaiztoa, baina kanpora joan zaio. Baina Rubenek airez defenditzen Bizpahiru urtean asko ikasi du. Amarna. Berriz ikusiko dugu. Hor Aimarrek atzeraka eta berre behar izan du, baina bai ederki guruztatu ere. Eta Rubenek kanpora. Olaizolak atsedena eskatu du. Eta Rubenek ere probestu. Eibarko astelena pilotalekutik ari gara partida zuzenean eskaintzen. Gaur irabazten duenak oraindik ere ez dezake esan matematikoki finalean dagoenik, baina zango terdi finalean izango du. Gaur galtzen duenak berriz kolokan segitu beharko du. Oraindik matematikoki kanpoan dagoenik ez dago. Abel Barriolak berak ere baditu oraindik aukera matematikoak, baina gutxi. Abelen aukera bakarra da 3 pilotari geratzea puntu banarekin. Baina hoietako bat Aimarra ezin. Horien arteko tantoak hartzen dira, aldeko tantoak hartzen dira kontutan. Eta jakina, Aimarrekin bian geratu zenez, ez zaio komeni Aimarrekin berdintzerik. Beraz, zer beharko luke Abel Barriola finalean sartzeko? Gaur Olaizolak irabaztea. Eta datorren jardunaldian 15 egun barru berriz ere Aimarrek Patxi Ruizi irabaztea eta Barriolak berak Belokiri 22 eta 12 irabaztea gutxienez. Beraz oso zaila dauka Barriolak. Ez dirudi momentuan Beloki ononi 22 eta 12 irabazteko baldintzetan dagoenik. Baina matematikoki oraindik dena da posible. Baita Aimar finaletik kanpora geratzea ere. Edo Beloki. Uts eta suertez tanto. Nik uste pelota irikitzen hasi dela, Ba, irekitzen hasi du, baina gaizki joiko zuen. Bai. Da aldipen eskue botatzen dit bizkar izurrea horzean, Aimarrek. Hor noizpatxe golpen bateo zean bat tirazunen bat hartuta honik etxe. Ikus dezagun hemen, begira. Saietxetik sartu dio eskua besokakoan, irekitzen hasi da, hori garbia da. Baina gaizki jo du oso. Eta ondo Ruben, hankaze, Eta gutxi falta zaio ala ere. Utsegindako pilotetara iristea zaila izaten da, buruz-buru batez ere, baina gutxi falta izan du. Oso ondo Ruben, oso ondo aidek. Erdilanak egin ditu Goizutarrak. Eta erreparatu beharko diogu Josanek esan berri duen horri.
Oaingo kontu ez dik, aurrego tantotan izan dik. Atera du Aimarrek, luze, aso belokik, dena alde du Aimarrek, atzera, gora! Dena alde zuen, dena alde, orain arteko aukerarik onen zuena zuen, deja da nahi Zormabikoa, zer nahi egiteko ere, atzera jona izan du arro, eta arrotu, baina arrotzeaz gain gurutzatu egin du, eta ezker orman garbi goian izan da. Amaikana ez, bai amaikana doaz, guk baditu hemen arazotxo batzuk geure markagailuarekin, baina amaikana doaz, eta pilotakadak 169 dagoeneko. Ez pilotakaden kontua arazo teknikoengatik galdu egin dugu, baina 169tik gora doaz behintzat. Hoiek lehentxeago kontatutakoak. Amaikana doazela kontutan izan da. Pilotaka da asko dira. Rubenen azken sakea luze egia. Belokiren bigarren sakea. Askoz laburragoa, erdira, erdira edo eskuinez erantzuteko moduan behintzat. Ongi Aimar, Beloki. Deja da, arroz xamarra. Eta bigarrenean eraman duala ere Aimarrek. Urruti zegoen. Geldi xamarra izan da, baina hemendik aurrera abiatzea ere gehiago kostako zaie. Eta erdierrenka dabilela ematen du Aimar bai. Eta Aimar bera ez eseritzera zioala uste izan dut, baina ez, eseri dena Ruben Beloki izan da. Bueno, ba hemen eztabaidatxoa dago orain, hirugarren epailea eta pilotarien artean. Ruben Belokik ere, guk bezalaxe uste izan du, Aimar esertzera zioala, eta orduan zer egin du, berak ere aprobetxatu. Eta gero konturatu denean, berari eman diotela, berari apuntatu diotela, orduan esan du, ez, nik ez dut eskatu, baina azkenean, Aimarri apuntatu diotela. Eta Ruben harritzeko mu nahi dek, sufritzen eta partidu oso gogorra jogatzen nahi duk, eta gaine amorrazioekin ikusten dek, kantxan askotan izan du, beha galdula zenbait garaitan, kantxan izateko era horrek, askotan biuine eta zea izan dalako, baina gaur beste karaktera ateak izan nahi dek. Hotza eta batzuetan digun xamarra ere bai, izan dela esan izan dugu eta ikusi izan dugu. Behar bada lehengo golpe harrigarri ura pixka bat galdu du, baina beste gauza batzuetan irabazi ere bai. Eta geho beburu oso ondo ikusten dit. Ruben aurreko honetan Ruizen kontra jogatu zunenez, patu ikeragarri intzulako, baina errezin zin pelotan eta ikusi tende eta beburu ondo ikusten dit. Konfiantza kintzeo, oku kintzeo. Eta iaz hartu zituen golpe latzen ondoren, orain ilusioz bete eta berriz ere, motivazio ikaragarriarekin. Eta tanto batez aurretik, Ruben Beloki.
Aimarrek orain arte egin dituen erakostaldien ondoren Anteoarekin jokatuz ere apustu asko eginda. Belokik 10 baietz, 14 ezetz, horrelako asko entzun dugu. 40.000 zen dirua partida hasi aurretik, 5 nazioa zela 60.000 eta orain ez dakit zerrote dioten, saiatuko gara jakiten. Aimarrek eraman kontuz, Ormabikoa, iritsi horra. Harrigarri izan dugu, harrigarri, Zer da hori? Pelota arriskutxo egin, erresto baina ez diko zatu, txapagain izan dek, argi ondo Ruben oso erne gonda. Nik uste pentsatula gainean, nahikoa izango zala bipa, eta ito hau ez dek iritsi ingo. Eta gelditu indek, eta Aimar iritsi, eta buru gainetik pasa, ikeragarri izan dugu. Ruben oso ongi, oso erne egonda. Ormabikoa ondo egina, ara iritsi egin behartzen sakea jasota gero, Ormabiko azkarra gainera. Hori da, ala hori. Amabina. Eta partida haundia ikusten ari gara. Aurtengo haundiena, zalantzari gara. Eta nik Eta puska bateko haundiena igual. Nik aspaldi ez ikusi olako partidu. Enbeste jokatzen, bi pelotari. Lehengone, Ruben jokatu zin, aurrekone Aimarri jokatu zin, baina partidu hon bat ateatzeko, bi jokatu gai eta bi gai ditu gaur ikeragarri jokatzen. Bi jokatzea zaila izaten dut, tokatzea, bi jokatzea. Eta gaur bi gai dituk asko jokatzen. Gogoan daukagun azken partida handia. Belokik eta Mikel Goñi Gasteizen jokatu zuten ura, Oxen, baina ura ez duen txapelketakoa. Eta txapelketak beste grazio bat ematen zion. Ona eta emozio handiko eta espektakularra eta pelotaka ikeragarri jozituelako, baina gaur hemen sufritzen lana iten pelotaka ikeragarri jotzen, pelota zaila asko harrapatzen, dena hau askoze kompleto. Eta txapelketako tentsioa gainera. Kompleto askoze. Atera du Aimarrek, gaiztoa oso eraman hori ere Rubenei. Lurretik ireki eta Belokik ezin. Eta min hartzeko arriskua gainera. Pilotazalen, lehenbiziko hileran eserita duten pilotazaleen gainera joan da. Burlatarra ikusi du Aimarrek zer egin behar zuen. Baina ezin iritsi. Haze sakea eraman duen ala ere. Aimarrek oraindik bat ez dio saketik. Ikustagun errepikapena aurreko kamarek hartutako irudien bitartez. Amairu eta amabi. Aso Rubenek. Boleaz. Oso ongi boleaz. Eta bolea garbia, otsatan atera du. Hori ez da iritsi. Eta Aimar aldageletara doa, epaileari baimena eskatuta. Eta sorbaldari heldu dio. Eskuin sorbaldari helduz, aldageletara doa, Aimar Olaizola. Aspaldi esan genuen, txapelketaren azken fase honen diseinuaren berri eman zigutenean, berehala esan genuen, oso erakargarria eta oso interesgarria eta behar bada gogoangarria eta historiko ere izan daitekeena, inork minik hartzen ez badu eta gauza denak ongi irteten baldin badira. Baina lehendabiziko jardunaldiaren ondoren hor nunbait partida gazkarrak izan ziren eta hor nomai geratu ziren lau pilotariak. Baina txapeleta aurrera doa. Eta bigarren jardunaldia oraindik ez da osatu. Atzo Barriolaren eskuin eskua ukutxuta o gaizki behintzat. Desente gaizki zela amaitu zen partida eta Abelek berak ez daki Belokiren aurka jokatzeko modurik izango duen 15 egun barru. Eta orain ez dakiguna Aimarrek gaurko hau irabazterik izango duen. Irabazterik eta amaitzerik izango duen.
Hasieratik esaten ari ginen eta tamalez gure beldurrak eta susmoak egiaztatzen ari dira. Nahiago genuke susmoriek beteko ez balira, baina betetzen ari dira. Ruben Beloki ere atzeko atetik barna ezkutatu eginda, ez da aldageletaraino joan, baina hemengo arte honetatik horko pasillo batera joan da, haize freskoago hartzera, kantxan da berriz ere. Eta artekariak orain elkarri begira eta pilotazaleekin eta apustuzaleekin solasean, ordu zuen Lukas ere. Oraintxe bai, partida dilindan dagoela, kolokan. Aimarrek eskuin besoan edo sorbaldan edo zehatz ez dakit nun, baina nunbaiten mina badu, bi tantoz aurretik doa, baina oraindik partida amaitzeko asko falta da. Eta Aimar sufritzailea da, Lauterdiko txapelketan ere erakutsi zuen hori, baina ez dakit partida amaitzeko modurik izango duen. Oraintxe aldageletatik bueltan gure produzio laguntzailea ere etorri zaigu, eta ea informazioaren bat emateko modurik duen. Lehen da biziko berriak iritsi zaizkigu. Eskuin besoan, tricepsean, hain zuzen ere, alako zulaptu batzuk edo tirazo moduko batzuk somatu hemen ditu, pintxazoren bat edo somatu hemen du aspalditxo, eta orain gero eta gehiagora omendoakio. Hor ari dira medikuak eta masajistak Aimar puntuan jartzeko ahaleginetan, puntuan zaila izango da, baina eintzat partida amaitu ahal izan dezan saiatzen ari dira, baina ez dakit zer pasatu behar duen. Eta lastima esaten ari ginen, aspaldian ikusi dugun partidarik onnena zioala, gogorra, pilotakadak guk ere, Aimarrezik guk ere izan ditugu, arazoak, eta estadistikak eta kolokan geratu zaizkigu, pilotakada kopurua esate baterako, baina nik usteia 200 gora zioa zela, eta 14 eta 15 kontutan hartu beharreko kopurua da. Eta partida luzea bakarrik ez, gainera partida gogorra, ongi jokatua, biak sufritzen, defentsan saiatu behar izan dutenean osongi moldatu dira, sake errestoak, meritu ondikoak asko izan dira, ederki jokatu eta amaitutako tantoak ere sorta polita, goi mailako partida ikusten ari gara, baina ez dakit ez ote den behin betiko etena izango. Ezken uke nahi, baina beldur naiz. Halako jendetza, zenbat milaka ote zarete telebistaren bitartez begira zaudetenak ere. Baina gauzak okertzen ari dira. Eta gertaliteke, 3. jardunaldirik ez izatea ere, pentsazazue. Abel Barrio Lagazo esan zuen ez dakiela, jokatzeko moduan egongo den. Eta Aimarrek ere lesioa baldin badu 15 egunean, nekez osatu ahal izango du. Beraz, gertaliteke, 3. jardunaldikirik ere ez izatea. Ez gaitezen ezkorregiak izan, Aimar badator, sufritzeko prest dago, eta ea. Gauzak ez diren hainbeste okertzen. Nahiago genuke. Garai baten esaten zena, nahi honik 1.000 euro baino. Aimarri
etenaldi hau zenbatu egin dio, hirugarren epaileak. Alaxe adierazita dago araudian, eta alaxe zenbatu beharrekoa zen. Beraz, bi etenaldi eskatu ditu Belokik. Eskatu bakarra eskatu du, baina bi apuntatu dizkiote. Aimarrak berriz, 3 ditu apuntatuak. 14 eta 12. Eta bado Aimar. Orain apustuzaleak ere ikusi arte nola erantzuten duen. Sake arro atera du, indarra hundirik gabe. Eta orain airearen bila. Orain beste Aimar bat ikusiko. Taktika era bat aldatuko dik eta orain beste Aimar bat ikusiko. Luze sakatu eta ezkerrantxoz da boleaz, orain bezala gelditzea, o beste era batean jungoek zehatzea. Orain zeuk etatua luzatzea juteik. Baina Aimarren keinua gero eta garbiagoa dira. Gero eta garbiagoa. Orain atzerak azetorrela ere anaiari kopeta zimurtu egin dio eta eneo geharki. Baina kirola usukritza jentzat egindakoa da. Aurrera berriz ere Aimar, bolea arroxa marrutzi du, Beloki karrapatu eta atzeratu, aso Aimarrek, txapara! Hor Fede gehiago behartzen, txapagainean ustera joan da, baina arro egi eta indarrik gabe hortxe duzue. Dena aldez duen, baina ez du asmatu. 13 eta 15. Oen dudi pare didu, ingoek Belokin azio kera bat ero iokotxuk. Aimar ikuste alako ez tablako ondo, eta bakik sakatu ikusiko jo, baina Eskudia sakatuko erdia. Da ikusin behar baina Aimar nola moldatzean. Baina indun sakeara ez teke izan oso goiti, indarri parea, eta ezkerrez jartzea ziak, sake errestatzen. Kantxe ardian jarri da, bai, ezkerrez erantzuteko. Naita erdira atera du Belokik, ezkerrez erantzun dio ala ere. Olaizolak. Beloki. Aimar hile edo bizi. Gantxoa, barruan. Beloki deja da arro egia eta gainera kanpoan. Rubenek ez daugaba orain horren beharrik. Hori egin behar duena Olaizola da orain. Ez Beloki. Eta lastima da, baina giroa lehen ere zenbait momentutan motibo hundirik gabe